Pribatutasun kontuetan, hainbat neurri hartu ditugu Argiako webgunean. Ia edabide guztiek darabilten Google Analytics kendu dugu. Zerbitzu horrekin, webgune baten jabeak bere trafikoari buruzko informazio xea eskuratzen du. Baina, batez ere, Google-i ematen dizkio bere irakurleen datu guztiak. Artikuluetatik atsegin dut gixako sare sozialen botoiak kendu ditugu. Sakatu ezarren, irakurlei buruzko informazioa bidaltzen baitute Facebook, Twitter, Instagram eta Enparauen zerbitzarietara. Baldakizu cookie politika onartzean, zenbat enpresari ari zaren zure datuak erabiltzeko baimena ematen? Herritarron datuekin negozio borobila egiten ari dira batzuk. Argian ez dugu sekula alakorik baimendu, ez baimenduko ere. Gure komunitatea multinazionalen atzaparretatik babestea gure lehentasunetan dago. Egin zaitez argiakoa. Chiquitik eragiten.